Agilarrek ustez Ada Bortizki eraso zuen gimnasioaren txoko guztiak arakatzen ari da ertzaintza. Hormak ere bota dituzte horietan gorpuzkiak eskutatuta dauden ikusteko. Gorpuzkiz betetako poltsak aurkitu dituzte toki honetan. Hemen bakarrik ez, Iturriza kalean Agilar bizi zen pisuan ere topatu dituzte giza hezurrak. Ertzaintzaren galdeketan, ostiralean emakume bat hil zuela uste duela aitortu du Agilarrek. Adarekin erabilitako modus operandi berarekin. Orain arte esku zatiak eta bizkarrezurrak antzeman dituzte, eta jasotakoaren arabera badirudi gorpu bakar baten zatiak direla, Kolonbiako emakume batenak alegia. Gertatutakoa pixkanaka argitzen den heinean, bizilagunen ezinegona ere areagotzen doa. Pues fíjate tú qué miedo, madre mía. Inquietos. Y pensar que está enfrente. Bilboko itsasadarrean hasitako gorpuzkien bilaketa bertan behera gelditu da, baina ertzaintza probak biltzen diardu oraindik, besteak beste armak konfiskatu dituzte. Agilarrek bere eskolak emateko erabiltzen zituen armak alegia, eta biktimak torturatzeko erabili ahal izan zituenak. Gimnasioan begi bistan zeuden horietako hainbat. Ertzaintzak baiestatu du Agilarrek 2 urte daramatzala tratamenduan buruko tumore bat dela eta antza horrek gaitasunak astoratu ditzakeela. Une honetan, Agilar epailearen joateko zain dago.